Zigor kodearen erreforma indarrean sartu da. Gaur eta horrekin batera iritsi da Auzitegi Nazionaleko epaile Pablo Llareraren erabakia. Kataluniako presidente ohi Carles Puigdemonten aurkako sedizio akusazioa bertan behera utzi du. Delitu hori indargabetu izanak ikertutako gertaeren despenalizaziotik gertu dagoen testuinguru bat planteatzen duelakoan. Hala ere, Puigdemont funts publikoak bidegabe erabiltzeagatik eta desobedientziagatik auzipetzeko asmoa berretsi du. Espainiako Senatuak behin betiko onartu du PSOEk eta Unidas Podemosek bultzatutako lege proposamena. Batetik, sedizio delitua ezabatzea, Kataluniako gatazkaren desjudizializazioa bultzatzeko, eta bestetik, diru publikoa bidegabe erabiltzearen delitua moldatzea. Hori bai, goi-ganberak ez ditu bozkatu Espainiako zigor kodearen erreformaren barruan jasota zeuden eta auzitegi horretarako kideak berritzeko derrigortasuna esartzen zuten bi zuzenketak Espainiako auzitegi konstituzionalak baliogabetu egin baitzituen astelehenean. Gabon, bestaldetik, Cándido Conde Pumpido, magistratu progresista, izendatu dute Espainiako auzitegi konstituzionaleko presidente. Beraz, abianda konstituzional berrituaren ibilbidea. Bere ibilbideaz besteak beste Espainiako fiskalburua izan zen 2004 eta 2011 bitartean, José Luis Rodríguez Zapatero, Espainiako gobernuko presidente izan zen garaian. Terrorismoaren aurkako borrokan, oinarritutako fiskaltza bat sortu zuen eta 2002 urteko alderdi politikoen legea indarrean sartzea bultzatu zuen. Horren bitartez, legez kanpo utzi zituzten ezker abertzaleko hainbat alderdi 2011 urtean bestalde sortu legeztatzearen aurkako helegitea aurkeztu zuen. Gauzak horrela, Iker Bizkarguenaga naizeko kazetariak egin du izendapen berriaren analizia gurean gaur. Euskal Herrian aipatu duzuenez oso gogoan daukagu 2005 prozesu, elkarrizketa prozesura bukatu zenean gobernu espainolak abiatutako oldarraldiaren pieza nagusietako bat izan zela, bera sinatu zituela hainbat alderdi eta kandidaturaren hautagaitzaren ilegalizazioa eta azken muturreraino eraman zuela jarrera hori. Baina argi izan du baita ere bere egitekoa egungo estatua eta egungo sistema 1978an ezarri zena defendatzea eta gotortzea izan zela. Bestaldetik, Auzitegi Nazionaleko epaile Manuel García Castellonek euroagindu eskaera bat egin dio Frantziari. Marisol Iparragirre auzipetzeko Miguel Ángel Blanco PPko zinegotzia zenaren hilketagatik. Iparragirre 2019an Espainiaratu zuten, baina orain arte uko egin dio kasu honetan epailearen aurrean deklaratzeari, argudiatuta beste auzi batzuengatik leku aldatu zutela. Auzia epaituta dagoen arren, Blanco hil zuten garaian, etaren zuzendaritzan kokatzen dituztenen erantzukizunik baduten ikertzen ari da García Castellón. Iparragirrerekin batera, Mikel Albizu eta Josetxo Arizkuren ere ikertzen ari da epailea. Iparragirre eta Albizu deklaratzera ere deitu zituen iaz uztailean, baina biek uko egin zioten epailearen aurrean hitz egiteari. Herritarren segurtasunerako legearen erreformarako batzorde txostengilea bildu da gaur Espainiako Kongresuko barne gaietarako batzordean. Mozal legea aldatzearen aldeko taldeek zenbait puntu adostu dituzte eta horiek txertatuko dituzte txostenean. PSOEk, Unidas Podemosek eta EAJak ez dute baztertzen afera otsailerako onartzea batzordean Kongresuko osoko bilkurara igarotzeko. Hala ere, desadostasunak daude hainbat puntutan eta EH Bilduk eta RZek ez dute posible ikusten aurrera egitea horietan urratsik egin gabe. Ia urtebete daramate Mozal legea reformatzeko akordio bat lortu nahien. Espainiako auzitegi gorenak herenegun de Miguel auziko zigorrak berretsi ostean, atzo Alfredo de Miguel eta Koldo Otxandiano kendu egin zituzten erakunde publikoetan zituzten karguetatik. De Miguel hazi fundazioan aritzen lanean eta Otxandiano Miñaoko parke teknologikoan. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen eta jasangarritasun sailburuak atzo goizean eman zien agindua berakunde horietako kudeatzaileei eta Otxandiano hori eta De Migueli horren berri eman zaiela ere esan zuen.
bi langilei esan zeiela. Alik eta azkarren kaleratze hori aurrera eramango dela. Nik uste hori tokatzen zala, orain arte etzan behin betikoa izanikan, eta diren urteak izan da eta dagoen bezala, nik uste hori tokatzen dela eta hori da agindua, eta berria izan daitekena da, bi pertsonakin harremanetan jarri dirala gerenteek eta eman dietela berria. Abenduaren 28an Donostia ospitaleko medikuek hitza hartu zuten agerraldi batean azaltzeko zertan zen hilaren hasieran Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan Osakidetzarekin dituzten desadostasunak tarteko sortu zen krisia. Aurrera jarraitzen dute bilkurek, izan ere Donostiakoa ez da Osakidetzan den arrakala bakarra. Gaur gurean, Olatz Kamara Satxe sindikatuko kidea izan dugu gonbidatu nagusi gisa entzun. Arazo guzti horiei konponbideak eman behar zaizkie, guk behin eta berriz esan diogu Osakidetzari guzti horreri aurre egin behar zaiola, erantzunkizunez jokatu behar degula, eta elkarrizketarako prest gaudela, negoziazioarako prest gaudela. Guzti hori osasun publikoa kalitatezkoa izateko da oinarri. Baina hori lortzeko lehen Osakidetza publikoaren motorra langileak direla jakin behar dugu. Bestalde, 5 urte bete dira Bizkaiko pentsionisten mugimendua sortu zutenetik. 5 urte Bilboko udaletxearen aurrean jarri eta pentsioen ehuneko 0,25ko igoeraren aurka mobilizatu zirenetik. Egun gutxira, hainbat herritara hedatu zen eta urteen poderioz mugimenduak bestelako helburu batzuk ditu. Azkenengo 5 urtean egin dugun borrokaren gora bera guztiak. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak eta lorpenak dira, hain zuzen ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Bizkaiko metalgintzaren gatazkan, bestalde Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu zuten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta gaur jakinarazi diete astelehenean bilduko dela maila. Ela ere bertan izango da, hala ere elak uste du oraindik ere negoziazio mailan egin beharko liratekeela. Gaur elak deituta protesta egiteko asmoa zuten patronalaren egoitzaren atarian, baina ertzaintzak kantoi batean jartzea derrigortu die. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Ikusi dugu medioen bidez, mediazio prozesu bat, bitartekaritza prozesu bat aurrera eramango dela. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Orduan, mediazio prozesu hori badago, ela hor egongo da. Hortik aurrera ere, gure posizioa ere bertan adierazoko dugu, gure zutetan, negoziaketak mailan eraman behar direla aurrera. Daukaguna da, patronala mugitzeko era egokiena eta ia bakarra dela borroka eta mobilizazioak eta grebak. Atzo izan zen txirekiera Gipuzkoan eta gaur Arabar Sagardoari tokatu zaio. Askartzako Trebiñu sagardotegian gertatu da denboraldiko lehen txotxa Irati filmeko lantaldearen eskutik. Ekitaldian azaldu dutenez, denboraldi polita dator sagardogileentzat. 2 urteren ondoren txontz denboraldiari hasiera eman diote neurri murriztailerik gabe Askartzako Trebiñu sagardotegia anfitroia izan da eta Arabako Fruituzain eta Sagardogile elkarteak keinu bat egin dio zinemari eta kulturari. Paul Urkijo eta Irati filmaren taldea aurtengo gonbidatuak izan dira. Haiek hasiera eman diote Arabako txotz denboraldiari. Irekitzen direnean sagardotegiak probatzeko sagardoa eta sagardo berria. Eta niretzat da, momentu honena, dago eginda sagardoa, eta izango da, nire ustez, sagardo oso ona izango da orten. Iazko uztarekin alderatuta urtengoa nahiko eskasa izan dela adierazi dute sagardogileek. Dena den izaera handiko sagarra omen da. Testuinguru honetan baliteke 25 garestitzea sagardo botila. Jose Angel Goñi buruz eta sagardotegiko sagardogileak azaldu digu horren zergatia. Azkeneko urtetan igoera handik izan ditugu, kosteak ere izugarri hilo dira, batez ere botila, kartoia dela, etiketak, kapsulak, dana igo da, izugarri.
eta hori kalkulatzen da, 125 igoko dola, eta gero ikusi behar, aberre nola hartzen duen jendeak eta konsumidoreak, eta, bueno, ikusi behar. Zigor kodearen erreforma indarrean sartu da gaur eta horrekin batera iritsi da Auzitegi Nazionaleko epaile Pablo Llaneraren erabakia. Kataluniako presidente ohi Carles Puigdemonten aurkako sedizio akusazioa bertan behera utzi. Auzitegi Konstituzionalak presidente berria izango du aurrerantzean. Candido Conde Pumpido magistratu Espainiako fiskal nagusi izandakoa. Bere ibilbidearen errepasoa egin du Iker Bizkarguenaga Garako kazetariak, baita sedizio delituaren erreformari heldu dio. Entzun. Aipatu dugu, ez da Candido Conde Pumpido izango dela konstituzionalaren buru, baina nor izan den jakin da ez, agian gehiegizkoa irudikutuko zaio norbaiti progresista adjetiboa erabiltzea. Bai, progresista edo konservadore hitzak etiketa dira definizio baino, kasu honetan ikuste dute oso gehiegizkoa dela, aurrerakoia dela esatea. Candido Conde Pumpido batez ere PSOEren fontanero bat izan dela eta dela esan dezakegu. Euskal Herrian aipatu duzuenez oso gogoan daukagu 2005 prozesu, elkarrizketa prozesura bukatu zenean, gobernu espainolak abiatutako oldarraldiaren pieza nagusietako bat izan zela, berak sinatu zituela hainbat alderdi eta kandidaturaren hautagaitzaren ilegalizazioa, eta azken muturreraino eraman zuela jarrera hori. Gogoratu behar dugu 2011an bertan, aurreko saioa bukatu zenetik urte batzuk igaro zirenean, sorture legeztatzearen kontra egin zuela, ez? Gaur egun sortu legezkoa badin bada, Elda Conde Pumpido bezalako epailen erruz, ez? Azkenean, galbaia pasatu zuen, baina Conde Pumpido fiskala zen une horretan, eta kontra agertu zen hasiera-hasieratik. Esan daiteke, hor talka handia egon dela eta badagoela Espainiako judikaturan PP eta PSOEren artean, eta bakoitza badituela bere morroiak edo bere piezak judikatura horretan, Auzitegi Konstituzionalak kasu honetan, baina gehiagizkoa da Candido Conde Pumpido progresistatzat hartzea hori argi. Bai, izan ere, gaur bertan entzun dugu berriro ere esan ez, Espainiar Konstituzioak berak autodeterminazioa edo eta independentzia bera debekatzen dituela, bine eta berriro errepikatzen dituen gauzak. Bai, eta argi dago, alakoak esan dituela eta esango dituela, ez? Azken finean Conde Pumpido sistemaren beste herramienta bat da, aurretik eta familiatik datorkion gauza bat da, gogora dezagun beraita izen berekoa epaia izan zen eta magistraturan karrera luzea egin zuela frankismo garaian baita ere, bere semeak Conde Pumpidok beste profil bat izan zuen hasieran eta egia da Jueces y Juezas para la Democracia elkartea sortu zuenetako bat izan zela, baina argi izan du baita ere bere egitekoa egungo estatua eta egungo sistema 1978an ezarri zena defendatzea eta gotortzea izan zela. Berak PSOEren eskutik egin du bide hori guztia, kasu batzuetan fiskal gisa, beste batzuetan epaile gisa, baina mundu guztiak badaki, bera kasu honetan baita ere PSOEren tresna gisa dagoela Auzitegi Konstituzionalean. Orain arte egon direnak, 10 urte hauetan egon direnak PPren eskutik joan dira, hor aldaketa bat egon da eta PSOE garaipen bat erdietzi du, baina denek bat egite dute egungo sistemaren indartzean eta gotortzean.
Eta gaur bertan ere bestelako berri bada ere, sedizioa indargabetzuko dutela, gaurtik aurrera, eta dagoeneko Puigdemonti kendu diotela delitu hori zerezan handia emango duena baita ere, ezta? Bai, sedizioaren delitua bertan bera edo transformatu egin da nolabait esateko. Egia da, lege berri horri lupa batekin begiratu behar zaiola, beste kasu batzuetan zigorrak gogortu egin daitezkelako, eta nez eta sedizioak kendu beste profil edo figura juridiko batzuk sortu dituztelako, eta ere antidemokratikoak izan daitezkeenak, baina egia da baita ere, kasu honetan adibidez, Puigdemonti eta beste auzipetu batzuei mesede egin dizaiekela kargu hori kenduta. Egia da baita ere, Llarenak hartu duen erabaki honen atzean, beste kargu batzuk jarraitzen direla indarrean, eta oraindik ez dela beraien kontrako espata juridikori altxatu, ez? Baina, hor pausu bate eman da, gerta daiteke sedizioarekin batera eta malversazioaren figurare aldatu dela ikusita, Kataluniako buruzagiri horien etorkizun juridikoa pixka bat aldatzea, baina sedizioaren aldaketa edo zabetze honekin horren atzean ere badaude beste mugimendu batzuk, eta dena helda zuria, ez? Gaiz aldatuta, Arabako Ongiz elkarteak jaso du aurten berdintasunerako emakunde saria, maskulinitate berriak lantzeko egin duen lanagatik eta baita emakumeen ahalduntzean egin dituen pausoengatik ere. Hala iragarri dute gaur goizean, Beatriz Artolazabal berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburuak eta Miren Elgarresta emakundeko zuzendariak emakunderen egoitzan egin duten prentsaurreko batean. Gizonen konpromisoa behar dugu, bereziki etxeko lanetan eta zaintzan duten parte hartzen eta emakumeen kontrako indarkeriaren prebentzioan, eta baita berdintasunaren transmisioan. Gizon eredu berdinzaleak behar ditugu. Sari honekin berdintasunean aurrera egiteko funtsezkoak diren bi lan ildoen garrantzia azpimarratzen da. Batetik, gizonen inplikazioa berdintasunarekin eta indarkeria matxistarik gabeko gizarte batekin. Eta bestetik, emakumeen ahalduntzea eta lidergoa. Beraz, sari honekin ere, mezu bat helarazi nahi diogu gizarteari. Berdintasuna guztion artean lortu behar dugu. Berdintasuna guztion lana da, emakume eta gizonena. Bestalde, Irungo 5. berdintasun planaren 2 bertsio jaso dituzte emakunden eta bakar bat hautatzeko eskatu dio erakundeak Irungo alkateari gutun baten bidez. Udaleko berdintasun ordezkari Miren Etxebestek eman zuen atzo berria adierazi zuen alkateak eskutitza jaso izana eskutatzeko ahalegina egin duela, baina emakunderen bidez jakin dutela horren berri eta horregatik atera nahi izan dutela argitara. Etxebesteren arabera emakundek esan du izen bereko 2 agiri jaso dituztela eta behin betikoa zein den jakin nahi duela. Eta erasotzaileei kontrol telematikoa areagotzeko agindu du Madrilek, biktimen babesa hobetzeko neurri sorta bat onartu du Espainiako Barne Ministerioak. Erasotzaileen aurkarien berri emateko formula egokia bilatu nahi du, fiskaltzak babes neurri gehiago eskatu ditu.
behin biktimen babesean aurrera pauso nabarmenak eman eta gero, egin dezakegun guztia egin eta gero, orain fokoak neurri baten erasotzaileengan jarri behar direla, eta orain arreta batez ere erasotzaileari zuzendu behar zaiola, ezta? Orain, zehaztu behar da, hori nola gauzatu behar den, eta portaera horri edo joera horri babes juridiko argia eta irmoa eman behar zaio. Erasotzaile zari garela, gizonezko bati 3 urteko kartzela zigorra ezarri dio Kartagenako zigor arloko 2. epaitegiak, Iruñeko taldeko bortxaketako biktimaren datuak zabaltzeagatik. La Tribuna de Cartagena hedabide digitalaren zuzendaria da kondenatua, eta sententziaren arabera ez izen bat erabili zuen 2018ko maiatzean, 2016ko Sanferminetan bortxatu zuten emakumeari buruzko artikulu bat idazteko. Ekonomia arlora salto, 5 urte bete dira Bizkaiko pentsionisten mugimendua sortu zutenetik. Urteurrenaren karietara azaldu dutenez, badute zer ospatu, naiz eta borrokan segitzeko 11 arrazoi ere badituzten. Euskal Herriko pentsionen mugimenduak 5 urte beteko ditu urtarrilaren 15ean eta astelehenean urte muga jai giroan ospatuko dute Euskal Herriko plazetan. Hala, borrokari esker lortutakoak ospatuko dituzte. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak. Eta lorpena dira, hain zuzen be, ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Asko dira lortuakoak 2013ko PPren erreforma indargabetzea eta iraunkortasun faktorea indartzea besteak beste. Hala ere, milaka arrazoi dituztela borrokan jarraitzeko argi dute. Argi dagoena da, oraindik gure helburuetan badaudela beste batzuk eta ez ditugunak bete edo lortu. Baina mugimendu honek badu oraindik ere indar nahikorik jarraitzeko gure borrokan hurrengo urteatan ere. Hasiera-hasieratik pentsiodunen mugimenduaren aldarrikapen nagusia 1.080 euroko gutxieneko pentsioa izan da, eta horregatik berehala ezartzea exijitzen dute. Baita genero arrakala gainditzea ere, baina horiek guztiak lortuko dituzten ziurtasuna dute. Urteurrenerako gainera Xabier Amurizak eta modus operandi taldeak sortutako pentsiodunak aurrera izeneko kanta eta argazkiz osatutako urtekaria argitaratu dute. Bizkaiko metalgintzaren gatazkan Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu zuten Comisiones Obreras, Lab eta UGT sindikatuek eta gaur jakinarazi diete astelehenean bilduko dela mahaia. Ela ere bertan izango da, hala ere uste du oraindik ere negoziazioak negoziazio mahaian egin beharko liratekeela. Gaur elak deituta protesta egiteko asmoa zuten patronalaren egoitzaren atarian, baina ertzaintzak kantoi batean jartzea derrigortu die.
Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Ikusi dugu medioen bidez, mediazio prozesu bat, bitartekaritza prozesu bat aurrera eramango dela. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Orduan, mediazio prozesu hori badago, ela hor egongo da. Hortik aurrera ere, guk gure posizioa ere bertan adierazoko dugu, gure zutetan, negoziaketak mailan eraman behar direla aurrera. Eta Bizkaiko metalgintza eginiko 11 eguneko greba aldiagatik beste langile batek deklaratu du gaur Barakaldoko epaitegietan ertzaintzak salaketa jarri ondoren guztira, 7 langile daude deklaratzera deituta. Asteartean lehen grebalariak eman zituen adierazpenak Bilboko epaitegian eta hilaren 18an beste 5 txanda izango da Durangon. Gauzak horrela auzipetuei babes adierazteko protestak deitu ditu sektoreko gehiengo sindikalak. Jazarpen bide hau ez dela egokia. Deklaratzea bertatutako langilea dela, grebalaria dela eta borrokalaria dela, baina ez dela inola ere gaizkilea. Bai bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela. Salatu nahi duguna da, ertzaintza horrelako impunitatearekin aritzen bada Bizkaiko metaleko gatazketan eta beste gatazketan da atzean erabaki politiko bat dagoelako. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta isun guztiak. Gipuzkoara salto, Gipuzkoako metalgintzako negoziaketa mahaia osatu da, LAB sindikatua mobilizaziorako prest dagoelarik. Adegi da sektorea ordezkatuko duen patronala eta 4 sindikatu nagusiak izango dira sektoreko langileen ordezkari. Ordea, 19 greba egunen ostean akordioa lortu dute Gipuzkoako arropa dendetako langileek eta patronalek. Ela sindikatua atzo bildu zen patronalarekin eta proposamena langileen artean bozkatu ondoren hitzarmena sinatu dute bi aldeek. Akordioak 2010-tik 2025erako indarraldia izango du. Amaia Pintado, Elako Gipuzkoako merkataritza arduraduna entzun. Akordio ona da, sektorean dauden 2.200 base langileen lan baldintzak hobetzen dituenak, hemen egoera desberdinak zeuden eta esan ezagun kolektiboaren erdiak edo soldata izoztua zeukala 2009-tik.
Nafarroara salto, osasun zerbitzuaren egoera ere ez da egonkorra eta erosoa izaten ari pandemia hasi zenetik. Langile falta eta horrekin zerbitzuaren kalitate kaskarrak osasun langileen gaizki egona zorrarazten du. Nafarroako medikuen sindikatuak esaterako grebarekin mehatxatu du foru gobernua. Nafarroako medikuen sindikatuak greba baten arriskua zabixatu du. Lehen mailako arreta heriotza zauria, horrela ikusten dute erizainek osasun zerbitzu publikoa, eta hala adierazi dute lehen mailako arretarako foro medikoak antolatutako topaketa batean, osasun saileko arduradunak bertan zirela. Osasun zentroetako medikuek oso ondatuta dagoen lehen hezkuntzaren egungo egoeraren erradiografia egin zuten. Kudeak eta autonomiari gabeko osasun zentroak lan gainkarga handia, arreta oso burokratizatua eta irisgarritasun zailekoa, eta kasu askotan jarraikortasunik ez duten profesionalak. Egoera honen aurrean azken egunotan Nafarroako osasun sailak lehen mailako arretaren gainkarga murrizteko neurri sorta berri bat proposatu du, baina planteatutako neurriak nahikoak ez direla badirudi. Osasun zentro askotan egoera ahula da medikurik ez dagoelako eta epe laburrean ez da konponduko medikuen sindikatuaren hitzetan. Gainera Carlos Artundo osasun zuzendariak hurrengo adierazpenak egin zituen, lehen mailako arretak kexak soberan dituela eta arrotasuna falta zaiola. Tentsioa giroan nabari da eta hori gutxi balitz pediatriako ziu berri bat eskatzeko mobilizazioak egon dira ere Iruñean profesionalen eta familien esku. Osasunaren arira, Olatz Kamaraz atzeko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan langileek lanbaldintza duinak izan beharko dituzte, beren arreta kalitatezkoa izan dadin, eta Osakidetza benetan publikoa izan dadin ere. Entzun dugun bezala, lehendakariak esan ditu, 5 erronka garrantzitsu dauzkala oraingo urteari begira, eta erronka horietariko bat Osakidetza da. Berak esan duen bezala, Osakidetzan gaur egun zailtasunak eta arazoak daude, eta guzti horreri konponbideak eman behar zaizkio. Guztiz ados gaude, horrela dela, pandemia aurretik jabagan neuzkan hainbat arazo, eta pandemia dela eta arazoak oraindik gehiagotu egin dira. Arazo guzti horiei konponbideak eman behar zaizkie, guk behin eta berriz esan diogu Osakidetzari guzti horreri aurre egin behar zaiola, erantzunkizunez jokatu behar degula, eta elkarrizketarako prest gaudela, negoziazioarako prest gaudela. Guzti hori osasun publikoa kalitatezkoa izateko da oinarri. Baina hori lortzeko lehen Osakidetza publikoaren motorra langileak direla jakin behar dugu. Beraz, hortik hasi behar gara. Lehenengo eta behin, langileen lan baldintza duinak izan behar dira, beraiek ematen duten arreta kalitatezkoa izateko, eta hemen Osakidetzan daukagun osasun publikoa horrelako izateko, kalitatezkoa. Horrez gain salatu du mahai sektorialean Osakidetzak ez duela negoziatzeko borondaterik. Bai, mahai sektorialean dakizuen ez bezala, hilabeteak daramatzagu ja, urte guztia, arazoekin. Gu mahai sektorialetara joaten gara, baina beraiek negoziazioari uko egiten diote. Gai zerrenda bat aurkezten digute, baina gai zerrenda informatiboa da. Ez dago negoziatzeko borondaterik, eta guk aurkezten ditugun gai zerrendak deuseztu egiten dira. Bertaz, ez dago zer eginik. Zer egin behar izaten dugu, bertara joaten gara, ze borondatea daukagu negoziatzeko, baina derrigortu egiten gaituzte bertatik altzatzera eta joan egitera. Ezin dezakegu onartu jarrera inposatzaile hau. Negoziazioa lehen berreskuratu behar da, lehentasun bat da, premiazkoa da, eta gu horretan gaude. Kamarak gaineratu du itxaron zerrendak oso handiak direla eta nabarmendu du langile falta dela arazoa. Hori horrela kezkaz bizi dute COVID-19 eragindako pandemiak zer bilakaera izango duen. Izan ere zehaztu du Europar Batasunean 1000 biztanleko 8,8 erizain daudela eta Osakidetzan 4,8koa dela kopuru hori. Azken urtean zehar gertatzen dena da lehendik ja erizain gutxi zeudela eta orain arazoa gehitu egin dela. Orduan,
betiko lanez gain, askotan ere bai, zure lankide ezaren lan ere bai egin behar duzu. Dakizuenez, Europar Batasunean, 1000 biztanleko 8,8 erizain daude. Eta gaur egun Osakidetzan 1000 biztanleko 4,8 erizain daude. Horrez gain, beste arazo bat ere bai badaukagu. Hemengo erizainak, osagileak, beste profesionalak ere bai, atzerrira joaten ari dira. Hemengo lan baldintzak direla eta. Eta orain dela urte batzuk, Espainiako beste probintzietako langileak ona etorri dira. Baina hemengo lan baldintzak direla eta beraien herrietara bueltatzen ari dira. Orduen, erizain kopurua gutxitu eginda eta lan gainkarga askoz handiagotu eginda. Gai aldatuta eta Nafarroara bueltan, hezkuntza komunitateak 2023-2024 ikasturterako ikasgelen ratioen jaitsiera eskatu du parlamentuan. Alderdi politiko guztiekin bildu dira azken bilabeteetan eta azaldu dutenez, talde guztiak ratio jaitsierarekin adostasuna erakutsi dute. Orain, akordio honi eustea eskatu du hezkuntza mailak, hurrengo hauteskundeen ondoren osa daitekeen gobernua edozein dela ere. Sí, no, estaba con intención. No se ve desde ratios, no se ve. 23-24 ikasturterako ratioen jaitsiera aktibatzen ez bada, ez dugu baztertzen mobilizazioekin jarraitzea hori lortu arte. Bere aldetik Memoria Gara elkarteak kezkaturik dago martxoaren 3ko Memoria Zentroaren egitasmoa hartzen ari den norabidearekin. Salatu dutenez, gaur egun proiektua izozturik dago. Julen Diaz de Argote Memoria Gara elkarteko kideak nabarmendu duenez, biktimak Memoria Gara zein martxoak 3 elkarteak parte hartu behar dute prozesuan. Entzun dezagun, jarraian. Azken batean zuk esan duzuna, 2021 batean agertu ziren argazki publiko horretan bai hiru instituzioak bai apezpikoa, eta momentu horretatik aurrera bai adierazi zutela haien intentziona proiektu hau aurrera eramateko, baina hortik aurrera ez da aurrerapenik eman gaur egunera arte. Inolako aurrerapenik ez, gainera aurreikusitakoaren arabera, zentroa zuzendu beharko lukeen fundazioa eta patronatua eratu behar da lehenik eta behin, horretarako, hori egiten hasteko, ez dakite, deirik jaso duzue, harremanik izan duzue? Berez, haiek plazaratu zuten urtarrila honetan egin nahi izan dutela, ez? Baina guk denboretan baino gehiago jartzen dugu fokoa metodologian, edo zelan egiten diren gauzak. Azken batean, ezin da olako proiektu serie bat aurrera eraman, deien bidez, WhatsAppen bidez, guk eskatzen duguna da, dokumentuen gainean lan egitea, hori baita azken batean, egingarria izango dena. Eta gaur egun erarte, oraindik ez ditugu jaso, idatziz, modu ofizial batean fundazio hori sortuko duten dokumentua. Eta aurten ere, berriro ere martxoak 3, memorialik gabe, iraungo du. Bai, hori azkenean, ja iaia martxoaren 3-aren atenetan gaude, baina guk esan bezala ez dugu hainbeste jartzen fokoa denboran, ez? Argi dago, plazo batzuk jarri behar direla memorial honetan lan egiteko, baina guk uste dugu egin behar dena benetan da bermatzea zelan parte hartuko duten biktimak, zelan parte hartuko duten zentro honetan bai Memoria Garak, bai martxoaren 3ko elkarteak, eta elkarlanketa horretarako bermeak sortzea, ez?
badakigu plazoak egin eta bete behar direla proiektu hau aurrera eraman behar izateko, baina hau ezin daiteke, memorial hau ezin daiteke egin biktimek haiek parte hartzeko bermea izan gabe. Eusko Jaurlaritzatik azalpenak eman dituzte, zergaitik luzatzen ari den hainbeste, burokrazia kontuak direla eta baina zuek ere salatu duzu izoztuta dagoela. Ez dakit horren atzean ere borondate edo interese jakinen bate ere antzeman duzuen. Bai, esate dute azken batean arazo juridikoak izan dituztela, pespikutzarekin bere momentuan, hainbat arazo izan zituzten, baina, hasieran ere esaten zuten, Memoria Gara 2018an sortu zen, eta hasieran esaten zuten ezin izango zela bertan egon, apezpikutzak arazo eta traba asko jartzen zituelako, gero 2021an aurrera pauso hori eman zen argazki horrekin, esanez proiektu hori aurrera eramango zela, baina momentu horretatik nahiko izoztuta egonda prozesua, azken batean, prentxaurrekoan esaten genuen, ez da argazki publikorik eman, eragile sozialekin, ez biktimekin, eta hori da azkenean zerbait larria bezala ikuste duguna, ez izatea oraindik dokumentuaren bat lan egiteko, horren gainean guk ere aportazioak egin ahal izateko, eta baita ere, biktimek eta Memoria Gara elkarteak proiektua eta zentroa zelakoak izango diren parte hartzeko berme hori. Gaur egun oraindik existitzen ez dena. Gaiz aldatuta, Arabako sagardoaren denboraldiari hasiera eman dio Paul Urquijo film zuzendariak. Arabako frutazain eta sagardogileen elkarteak ekitaldi berezia antolatu du aurtengo denboraldiari ongietorria egiteko eta bertan izan da Nerea Garzia lankidea. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik izango da Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta sagar zuku inguru ekoitzi dituzte. Sagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurreko urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, sagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo sagarren kalitatea. Oso polita da ikustea, jendea etortzea, jendea sartzea eta dastatzea, zure produktua zu egin duzu, egon zara lanean, lortzeko hori, eta, dagoenean ja kupeletan, ez du jendeak dago gustora edaten. Ez badago gustora edaten oso txarto, baina gure idea da hori, egiten duzu, jendea ondo pasatzeko, ondo edateko, ondo disfrutatzeko. Azten guzti esan da berezia, klima jende guztiak ikusi du, uda esan da oso berua, humedate gutxi egon da, baina egin dugu sagarrak, eta egin dugu sagardoa eta zukoa, eta ni beratzen dut izan dela esain txarra. Momentu batzuetan, egin pesatzen, ze sagarrak ziren txikiak eta baina gero onditu ziren, egon zen pizka bat ura, eta geratu da, usta, polita. Ekitaldi berezia antolatu dute denboraldiari hasiera emateko, eta horretarako zinemari eta kulturari keinu bat egin diete. Irati filmaren taldea izan da gonbidatu nagusia. Paul Urquijok sagardoaren denboraldia abiarazteko ardura izan du. Hau da Arabako sagardo berria. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martzoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Esan bezala, kultura izan da protagonista aipatutako ekitaldian, Irati filmeko lantaldea izan da Azkartzako Trebinu sagardotegian eta lehen txotx arabarra euren eskutik iritsi da. Paul Urquijok esan duenez, ohorea izan da txotx denboraldiari Araban hasiera ematea, entzun dezagun.
ore bat, ez, plazer handiarekin. Ze, bueno, ni sagardo sale handia naiz, eta bueno, ez dakit, gonbitea jasotzea sekulako zirrara egin zidan. Diozu sagardotegian, bueno, orduritasunez, pixkat lotxa pixkat batekin, ze azkenean, bueno, ni hemen naiz inor, eta ore hau eukitzea oso handia da. Ordan, bueno, plazer handiarekin. Bai, bueno, hori da izan da pixkat kontatu nahi nuena, ez? Nola, nik, tradiziotik eta euskaratik eta herritik jaso dudana partekatu egiten dut zinemaren bitartez, eta sagardotegietan, hemen egunero lan egiten duen jendeak, tradiziotik, eskaintzen digun esperientzia izugarri eta eder hau, hauen arteko besarka da, ez? Bai, bueno, ni txikitatik beti izan naiz mitologiako oso zalea eta maitalea, eta hori da Irati, ez? Euskal Herriko historia, ipuin eta tradizioari omenaldi bat. Bueno, imaginatu, oso pozik gaude, Sitxesen ja proiektzua oso polita izan zen, hori ja oparia, eta gero gainera saria, ez, publikoarena, imaginatu, lasaitasuna niretzako, narratzaile moduan, zuzendari moduan, jendeari gustatzen ari zaiola, eta gero pelikula, naiz eta gutxi ikusi, 5 izendapen eukitzea, sekulako sorpresa, orduan orain, bueno, borrokatuko ditugu, eta lortzen badugu oso ondo, eta lortzen ez baditugu, pelikularekin ja opari nahikoa. Atzo berriz, sagardoaren lurraldeak antolatuta, sagardo berriaren eguna ospatu zuten Astigarragan. Txotx irekierarako gonbidatuak Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreak izan ziren, eta beraiekin egoteko aukera izan dugu. Ilusio handiz ospatu zuten eguna ikusi. Dagoeneko ateak ireki dituzte Euskal Herriko sagardotegiek 2023ko denboraldi berriari hasiera eman diote. Gure sagardo berria! Aurtengo Txotx irekiera Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreek hasi dute, ilusio handiz Astigarragako alorrenea sagardotegian. Ore handiakin, bai. Ilusio eta poza handikin, da egia esan ona etortzeko kriston gogoa geneukan, eta dana oso ondo atea da, eta oso pozik gare. Bai, zoragarri izan da, izan da, inoiz bizideun gauzaik berezienetako bat, ez? Liturgia honen parte izatea polita izan da. Inoiz dantza egin aldizue? Ez? Ez bitu, gaur lehenengoz. Aurreneko aldiz gaur, bai. Eta nolako haute da urtengo sagardoa? Oso ona. Ondo sartu da, ez da? Presko eta... Ondogi sartu da. Oso ona, errex eaten da noitakoa, eta ez gozogia eta ez azidoegia ere. Puntu ondo, horeka ondo mantendu da. Txika! Garmendia eta Plazaola bezalaxe beste asko ere animatu dira sagardo sasoi berrira. Lehen erreserbak egiten hasiak dira dagoeneko. Jendea deika eta badago, hasita dago, batez ere larun batak eta eguardi parteak ikusi egin behar, ez? Baina nik uste animazio badagola, goguekin dagola, ez? Pandemiare pasagarritan eta gaina urten izango da pandemiaz gerostikan normalena, temporada normala, eta nik uste lehengo kopurutara bueltatzeko aukera badaudela eta nik uste esperantza bintzat ez duela galdu behar. Sagardo denboraldi berrirako 1,2 milioi litro sagardo ekoiztu dituzte. Iazkoaren erdira ere ez dira iritsi uzta eskasa zela eta. Dena den izaera handiko sagarra etorri omen da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Testuinguru horretan, baliteke sagardo botila 125 garestitzea. Azkeneko urtetan igoera handik izan ditugu, kosteak ere izugarri hilo dira, batez ere botila, kartoia dela, etiketak, kapsulak, dana igo da, izugarri, eta hori kalkulatzen da, 125ean igoko dola, eta gero ikusi behar, aderre nola hartzen duen jendeak eta konsumidoreak, eta, bueno, ikusi behar. Edo nola ere Euskal Herriko erritual bilakatuta gutxirek esango diote ez sagardoari eta sagardotegiei. Mai buelta kupela eta sagardo botila, elkartzeko aitzaki bihurtu da.
Gai aldatuta, Bidarraiko salmenta kudeatu duen notarioa aferatik aterako da, baldin eta saltzaileak ez badu adostasunik lortzen eleberekin, lurzaindiarekin eta herriko etxearekin. 3 eragile horiek gutun bat idatzi dute elkarrekin eta bilkura bat egiteko eskatu diete saltzaileei, erosleari eta agentziari. Heldu den asterako izatea espero dute. Notario rentzatira ez izenpeta hastia aktori eta ez gehiago baliatzea eta beste notarioke konprei dezaten ez diela lujak, laborantzako lujak manera hortan saldu behar eta kasuan behar dela nori saltzen dien. Lehentasuna da egian hartzea lanean eta laborantzarekin egian hartzen zea lanean. Txadatzen dugunak gaur, da alde batetik notarioak aholku hori emaiten dutela saltzaeler, desbideratzeko zafejaren eskubidea. Da, biztan da usaian bezala ez dugula normal atxemaiten erosle batek erosten duelarik ez delaik laboraria. Batean autetxi eta herriko jendeak eta sindikatak elgarrekin borrokatzen bagira, badakigu gure helburua zer den eta arribatzeko moldea dugu bakarrik diferentea iziten ahal, ez dut uste dut hortan ere adostasun handiak baditugula eta arribatuko girela. Eta munduko meteorologia erakundeak bataz besteko temperatura globala 1,5 gradu igo zela iaz ohartarazi du. Alarma mailatik gertu dago iazko zifra izan ere, adituen arabera temperatura globala 1,5 gradu igotzen bada, behin betikoak izango dira lurraren berotzearen ondorioak. Zientzia aspalditik dabil eta ekologistak ere erraten, aldaketa klimatikoa badatorrela eta ja nabaritzen hasi gara, aurten izan da urterik beroena, baina aurreko urteetan ere uztailarik beroena edo olako errekorrak urtetik urtera gainditzen goaz. Aurten temperaturarena, hori agian datu esanguratsuena da, baina ezin dugu antzi Euskal Autonomia Erkidegoan bertan ere eta Nafarroan ere sekulako idortea izan dugula udan, herri batzuetan ur hornizketa arazoekin izan dira, suteak berdin, eta egoerari buelta eman ezean, hau gero eta okerragora joanen da, urtetik urtera rekor berria gainditzen joanen gara, eta honek ekarriko dituen eragin guztiekin. Kulturarlora salto, Gasteizko Txosnek banda lehiaketaren edizio berriaren izen emateko epea zabaldu dute. Nerea Garziak azalduko digu sakon hau. 2 urteren ondoren 2022an Txosnak Arabako Unibertsitate kampusera bueltatu ziren. Gasteizko Txosnak hurrengo jaietara begira egitasmo berriak prestatzen hasi dira. Eta horien artean bueltan da banda lehiaketaren edizio berria. Aste honetan lehenengo agerraldia egin dute ekimen hau aurkezteko. Banda lehiaketaren helburu nagusia da ez ezagunak diren taldeei agertokira igotzeko aukera ematea. Hori dela eta lehiaketa honetan edonork parte hartu dezake. Horretarako izena eman behar du webgunean. Martxoaren 2 arte epea zabalik izango da.
Entramos en el nuevo año, 2023, con la idea de volver a ofrecer un espacio alternativo, creativo, festivo y político desde el movimiento popular gasteiztarra. Una vez más, el objetivo, entre otros, será el de dar una opción encima del escenario a grupos no tan conocidos. Talde bakoitzak gutxienez 3 abesti eta gehienez 5 igo behar dituzte, eta derrigorrez horietako bat euskaraz izan behar da. Horrez gain, argazkiak, bideoklipap edota sare sozialak elkarbanatzeko aukera izango dute. Lehenengo prozesu honen ondoren 8 talde zailkatuko dira, eta martxoaren 9-tik 19 bozketa fasea irekiko da. Eta bozketa horretatik 4 talde aterako dira, horiek lehiatuko dira martxoaren 30ean Jimmy Jazzen antolatu den finalean. Horietako bat publikoak aukeratuko du, beste 3 Gasteizko txosnen epaimaiak. Eta finalisten artean gutxienez bat Arabakoa izan behar da, eta batek gutxienez emakumeen presentzia izan behar du. Eta gaurko musika zuzenean saioan, Ertzainak taldearen azken agure alde jaialdiaren inguruko erreportajea ikusteko aukera izango duzue. Zuzeneko kantuak eta protagonisten adierazpenak batu ditugu saio berezi honetan. Gaur 10etan saio osoa ikusgai 11 telebistan, 11.eus atarian eta sare sozialetan. Dina telebistan agertzen denean Apaizatik kalean gurutzatzen aizenean Eta langabetuak kalean diru esker dagonean Lagunek armetan amatzaten Asbertzen aizenean Gabrez diestazunean Bakartu nagonean Bizinitzela uste, baina zabaiek amarrua senti dezake Zabaiek amarrua senti dezake Hau dena aldatu nahi nuke Alperri bizinitzela uste, baina zabaiek amarrua senti dezake Zabaiek amarrua senti dezake Zuen kontra botatzeko Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Keiaren handitzen naizenean kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Astelehenera arte.